Sustraizuko gogoratzen duzu? Amari gaixotasuna diagnostikatu ziotenean. Gogoratzen duzu zer zan zuretzat Ela esatea, amak Ela zeukala esatea. Hasieran el hartzen. Ze, como zan, Ela o familiko bat, nik esaten familiko bat. Eroran hartzen, gero ja bai. Amak esaten du diagnostikoa jasota berehala, heriotzan pentsatzen dela, eta ez dakizu hori ze pasa zitzaizun burutik. Pentsatzea. Bai. Bai. Ez zeu hitzein ontaz, usten dut sekula. Gutxi igual. Galdetu izan diot, zemuz damak izu. Ondo. Ai, terantzuna beti da ondo. Kostatzen da. Bai, Segurenik kostatzen da. bai, kostatzen da hitzeitea. Gaixotasuna behaukenak initzeitan, nik uste erraroa dela. Nei kostatzen zaideak hitzeitea. Gaixotasunez ezin deten hortaz, edo frustrazio eragiten ditenataz, edo eriotzataz, ikuste hoi itzaltzen nahiziala ez, da esatez lostra, gerozta, oso gutxi igual ditutin, nire kaxa. Eta hortaz, bai, ekin hitzeite oso gorra. Iten zait. Zer dia zuretzat Asier eta Idoia? Ba, oantxe bertan, bueno, uste. Azkar emozionatzen gara. Ba, uste non ez ez. Ba, bizutabe. Bizutabe garrantzitsu. Eta asko aldatu da erlazioa, zuen arteko erlazioa, diagnostikoa mai gainean jarri ziotenetik. Hombre, nik uste dut, bai, ez dut indala goi hartzeko relazioa. Lehen hau azkenen independiente ginenen, denak norbeak bede bizitza ikentzun, kontatze ginen batzutan, eta guain asteo edo egun ezpalin bada, asteo bintzat elkarrekin gaude. Eiderrek berak hausnartu du pixkate eutania saian inguruan. Bai, Bai, Eta zuek ze iritzi daukazue? bere nahia da, bere errespetuak, guztiz errespetagarria. Nik, gai hau etxen gertu bere, ni aldekoan nintzen eta bain ere. Momentu iristen honen gogorra izango da, noski, baina errespetatu ingo da. bai, Eta behar nahi duen moduan. Bai, bizitza duin bat merezi duen bezala, bai, dutza duin bat merezi dugula. Pentsatzen dut eutanasiako eman dizazuke. Orduan bai. Gustatzen da honi buruz hitz egitea zuen artean. Bai, Ez dugu, oso Bai. sakon ez dugu hitzein, inoiz. ez da nik saio honi baiet esatekon arrazoitako bat, hori da, gaia hiltzea. Ez dela, etzen nahi gaina jarriko. Ba, ez egitzain. Azaletik igual. Ba, nik kasierra izan nionen, haber izango zen ordezkarie aurretezko borondatena, orduan, igual ezakit, ba, igual senirako organin bai ere izan daiket, naiz da hela euki, orduan ospitalen hilko naiz. Horakok, bai, baina oso azaletik, eta emoziotan sartu gabe, Bai, Bai. bai, Osa oso bai, bai. burutik, oso Bai. burutik itzein da. bai. Eta Eiderrek pasa izun bizitza testamentuan titularra izateko, hori titularra egitea, zuetzat ardura handi bat bezala ikuste duzu? Bai, ardua da. Baina ez dut uste dudekin, ingo nukenik Eiderren nahia betetzeko. Hoi baina esaten dute, gertuatuko balitz, gertuatzen danen, ez da horren hotz esango nuken, horren azkar esango nuken. Baina bai ardua da eta errespetua jartzen duen ardua da. Bi eszenario eman ditezke ez? Bata da, Eiderrek Bai. burua galtzea eta orduan bizitza testamentua Hori da. irekitzen da, eta hor sartuko zinateke Bai, zu, eta bestela Nik erabakitzen. Eiderrek berak erabakitzea, ez? Kontzienteki esatea. hori da. Bai, Zein da zailagoa zuretzat? Hoi tokatzea. Zein? Burua galtza ereso. bai, Bai, Burua galduta? Ez nintzen konstiente. ja, bai, ez non- zuretzak, bai, ez daukez bera bai, hartu nik- barrik. Ez non erabaki hartu beharrik izango.
Baina erabaki hartzea, banoa ja. Eta esatea, astelenen ospitalen ingresatzen diate? Uf. Bai, gorra izan behar du. Bai. Eta esatezula tokatu zo, hoi da nezako okerrena. Denen Aukerak, gaixotasun erabakiak. hontan, krudelena igual da hoi.